Traka-matraka bada ikuskizun guztiontzako den ikuskizun bat, ikuskizun musikala, non erabili egiten dian musika tresnak nahiko bitxiak edo ezoizkoak dira, ze badia ezoizko musika tresnak, material biziklatuarekin egindako musika tresnak, edo berez soinua ez daukaten musika tresnei, gauzei musika tresnak bihurtu, ezta? Eta hor egon gara erakusten, gure musika tresnak, gure filosofia, ingurumenarekiko kontzientzia hori landu egin behar dugula, eta nola ez musika sormena. Gainera, Jon ikusten da argi eta garbi irudimenari buelta pare bat emanez gero zein instrumentu izan ditekela, edo zein objektu izan ditekela instrumentu, ikusi zei jogu patinete batekin, ikusi zei jogu eskailera batekin. Bai hori da, hasiera baten galdetu egin diet, ez da, zanahorio zezan zanahorio bat haientzako, edo zertarako balio zuen, eta bakarrik izan diate jateko, ez da, eta sormena horretan datza, ez da, gauza bat izan daiteke 1000 gauzetarako. Zerbait ez duzuna egunera ikusten, ez? Bai, nahiko bitxea eta gustuko izan dut. Eta ondo dago ez dutenei, baliabideak ez dituztenei ondo uste dut ondo dagoela. Hainbat objekturekin egin dituela instrumentuak Jon Urrutiak, pentsatu duzu zuekin inoiz horlako objektu bat, instrumentu izan daitekenik edo musika egin daitekenik horlako instrumentu batekin? Ez, eta ganera dira egunera ikusten dituzun objektuak, makuluak eta ez dakit ez, pajitak eta ez ditugu alakoak inoiz ikusi eta inoiz egin, baina nahiko ideia hona da, bai? Akaso igual gero etxean probatuko dituzu, ala? Bai.